berrogeta zei mila zeireun eta hogeita bi. Mundu osoko mugetan hildako pertsonen kopurua da. 2004-tik 2022-ra. Hogeita mar mila, mediterraneonean. Hau soilik dokumento diren eriotzak. Benetako zifra asko zere handiagoa da. Eta non dago muga? Zenbat gehiago beharko dira neurriak hartzen hasteko? Europar Batasuneko gobernuek nazioarteko babesaren bila edo esplotazio eta miseria egoeratik ies egiteko Europan sartu nahi duten pertsonei kanpoko mugak itxita edukitzen jarraitzea dela egoera horren erantzulea. Munduan eriotza kopururik handiena. Ba al da giza eskubideen defentsako esparru politikoa? Europar Batasuna? Pertsona hauek Europar Batasunera iritzen direnean atxilotzen dituzte, deportatzen dituzte, barneratze zentroetan sartzen dituzte. Maiz ez diete asilorik eskatzen uzten. Hori da Europar Batasunaren jokaera. Eta erakunde humanitarioak kriminalizatzen dira. Hor dugu aitamari. Poliziaren ekintzek ere eriotzak eragiten dituzte. Beste batzuetan modu zuzenean. 2022-ko ekaina 24-ean Melillako eizatik salto egin zuten 100 pertsona sarraskitu zituzten. Dozenaka hildako. Fiskaltzak ikerketa artxibatu du. Mugak izteko politikak hain zentzugabekoak dira, barne mugetan ezartzera eramaten duela ere. Hau da, Schengen itunarekin operatiboak ez ziren barne mugak berreskuratu dira. Honen adibide da Irun Hendaiaren kasua, eriotzen gorakadaren iturria dena. Ezin dugu milaka pertsona eriotza normalizatu. Hau arrazakeria hutsa da. Europar Batasunaren oinarrian dauden oinarrizko eskubideak, bizitzeko eskubidea eta asilo eskubidea diren bezala, gero eta hutsagoak daude. Eskuin muturreko erakundeen ideologiaren garaipena ere bada. Urteak dira Europar Batasuneko gobernuko alderdi gehienak eskuin muturren ideologiak onartzen ari direla. Migrazio mehatzu moduan ikusten. Ematza paradoxikoa da. Herritar guztien oinarrizko eskubideen murrizketa handiagoaren ataria da ikuspegi hau. Hau guztiagatik gaur egun ez baino beharrezkoagoa da mugetako indarkeriaren konplizea izan nahi ez dugunon ahotsa altxatzea. Eta Europar Batasunari modu seguru eta legalean iristea baimenduko duten neurriak eskatzen dizkiogu. Bai nazioarteko babesa bilatzen duten pertsonentzat, bai miseriatik eta esplotaziotatik urrun etorkizuna bilatzen dutenentzat. Asilo eskubidea betetzea gure lurraldean dauden migratzaileen erregularizazioa benetako harrera politikak. Ilmuga, mugetako indarkeriaren aurka.